kulturan inguruen ze proposamen duzu eta euskararen babes eta berreskurapen aldetik eta ze proposatzen duzu herrirako? Bueno, kulturaren inguruen igual sustatu beharko lirateke igual ikuspuntu alternatiboak, igual ekarri hitzaldiak ekonomia eta gizartea edo historia edo beste modu batera aztertzen dituztenak eta euskararen inguruan uste dugu orain arte AED eta Txatxilipurdi egiten ari diren lana oso positibo izan dela eta gure aldetik jarraituko dugu erakunde horiei babesa ematen. Eta bestaldetik, lehen aipatu dut behin-behin gehiagotan, udalak egiten dituen euskarazko adierazpenak eta komunikazio idatziak eta askotan ez direla oso modu ulergarrian egiten eta saiatu hori hobetzen. Eta bestaldetik dau 18. mendeko teatro obra bat, Arrasateko euskeran eginda dagoena eta parte batzuk erderaz ere badaukena. Eta, igual, interesgarri izango litzateke teatro obra hori kale ospakizuna edo kale ikuskizuna bihurtzile. Horretarako hitzein beharko genuke. Edo zinegotzi izan bari be posible da hori lortzie. Baina Arrasaten dabitzen musika talde, koro, dantza talde, hartze martzialetako kideak eta elkartu eta monta horrelako kale ikuskizun bat, ze hor daz, kantuek, musikatuta daudenak, bilantzikoak, dantza bereziak, garai baten dantzatzen zienak, adibidez Juliano, dantza mota bat daz, Aingeru eta Deabruren arteko burrukak, eta nik uste dut hori izen daitekela interesgarria eta Arrasaten pixka bat euskal kultura, euskal identitatea sendotzeko eta holako gauza batek Arrasate jarriko luke pixka bat kultur mapan edo eta gero kultur eta horrek autonomoa dira eta jarraitu dezatela gaztetxean ostegunero antolatzen dituzte gauzak. Eta kultura hobetzeko uste dut gaztetxean ere egin beharko zirela bako obra batzuk, ezetasuna kentzeko, argiztasun naturala sartzeko eta abar. Eskerrik asko.